¿Arranco ya o espero algo? Sí, vale. Azkenengo gonbidatuak etortzen nahi dira. Egun on guztioi, buenos días a todas y a todos. Mila esker gaur hemen gurekin egotagatik eta ongi etorri Gipuzkoako enpresako parte hartzearen egunera. Laugarren urtez ospatzen ari gara gaurko jardunaldia eta asletik helburu nagusi batekin antolatzen dugu. Enpresetan partaidetzaren eragina Gipuzkoaren garapenean gizarteratzea. A pesar de las diferentes posibles definiciones de participación, Gipuzkoa lurralde integratzailea da eta elementu komuna dauka guztietan. Pertsona jartzen dituela erakundearen zentroan eta hori lehiakortasun, talentu erretentzio eta lurraldearen sustraitze elementua da. Erakundeak, lurraldea eta gizartea aintzat hartzea da eta integratzea esan nahi du. Enpresa jardueraren jasangarritasun ekonomikoa, soziala eta ingurumenekoa errazten du. Haren etorkizuna elkarlanean eraikiz. Eta Gipuzkoan aipatzen dugun guzti hau enpresa jardueran, enpleguan eta lurraldearekiko errotzean ikusi dezakegu. Los logros y resultados obtenidos en la participación de las personas en la empresa. Enpresan lorpenak eta emaitzak sustraitzearenak Gipuzkoako enpresen eta eragileen lankidetzari esker lortzen da Gipuzkoako aldundiaren lankidetzarekin. Anitza da eta partaidetza ulertzeko hainbat modu daude. Guztiak pertsonen aldeko konpromisoa eta lurraldearen garapen orekatu eta koexionatuta bultzatzen dutelarik. Horrela ikusten gaituzte kanpotik eta nola ez garrantzitsua da barrutik ere ikuspegi honekin lantzea. Horregatik, gaurko jardunaldian, Gipuzkoa osatzen duten pertsonak, eragileak eta enpresak gonbidatu nahi izan zaituztegu, lurraldeko esperientzia desberdinak gerturatu eta ikustarazteko. Además, este año en concreto... Gainera, aurten jardunaldia zentratu nahi izan dugu gaurko saioa, lidergoan testu inguru parte hartzaileen sorpenetan, aztertuz eragin eduki dezaken honek enpresetan. Gonbidatu adituak barne, esperientzia eta ikuspegi desberdinak partekatu nahi ditugu. Baina jardunaldiarekin hasteko eta ongietorria behar bezala emateko, asleko zuzendariari emango diogu hitza, beraz, Jonen Olte nahi duzunean, eskerrik asko. Diputatu Anderea, gainerako agintariok, parte hartzearen lagunok, egun on danori. Beste urtebetez, elkartu gara azaroan, Gipuzkoako enpresako parte hartzearen eguraren 4. edizioa ospatzeko. Enpresa inguruneko eragile guztiak bilduz, gune zoragarri eta inspiratzaile honetan. Izan ere, komunitate bakar gisa bilduta, gure erakundeetan parte hartzeak duen eragina ospatu, hitz egin eta partekatu nahi dugu. Bai eta parte hartzeko testu inguruak sortzeko lidergoak izan behar duen eginkizunari buruz hausnartu ere. Zentzu honetan, eskerrak eman nahi dizkizuet gaur txigidalekun gurekun elkartu zareten pertsona guztiei eta noski beren esperientzak partekatu dituzten enpresei, bere eskuzabaltasunagatik. Hau ere, zarantzarik gabe, parte hartze ariketa bat baita. Denok dakigu parte hartzea kontzeptu zabala dela eta hainbat eratara eta intentsitate desberdinekin egin daitekela. Eta guztiak dira, baliagarriak eta aberazgarriak. Precisamente, es la diversidad. Hain zuzen, parte hartzeko modu aniztasuna, erreminta eta metodologia ugaritasuna da, Gipuzkoaren ezaugarria eta referentzia bihurtzen du Europan
erakutsi den bezala egun honen lehen ospakizunean. Horrela, badauzkagu langileen jabegotzako enpresak, sozietate laboralak eta enpresa partekatuak ere. Baita ere munduko kooperatiba gehien dauzkan lurraldea da. Mondragon daukagu eredu. Eta kudeaketa parte hartzailearen ereduarekin lana egiten da. Pertsonek erabaki harketan parte hartzen dute eta baita ere proiektu partekatuaren ideiarekin lana egiten da. Oinarri parte hartzailea aintzat hartuz nahi ezko modu bezala herramienta eta metodologiak fabrika proiektua dela, eredu inklusibo parte hartzailea, euskaliten eredua eta abar luze bat, guztiek parte hartzea sustatuz enpresan elementu estrategiko bezala, eta honek ekitatean eragiten du, herrialdean sustraitzean eta lurraldearekiko talentua lotzen du. Baina historia hau ez da gaur hasten, ez da orain 4 urte ere parte hartzeari egun bat eskaintzen hasi ginenean. Historia hau orain urte asko hasi zen eta betidanik izan du laguntza estrategiko eta kontinuista erakunde publikoen eskutik. Sensibilitate politikoetatik haratago eta hori lortze oso zaila da garai hauetan. Horregatik parte hartzea da eta izan behar du garrantzitsua eta lehentasunezkoa Gipuzkoarentzat. Historia honetan pertsona asko, eragile asko, erakunde asko eta erakunde asko implikatu direlako, guztiei eskerrik beroenak. Eta nahi gabe buruak narama pertsona horietako baten gana, Jokin Peronaren gana. Pertsona bat beti erakundearen eta egite publikoaren zerbitzari. Beti bikaina guztian, argitasun handikoa bere ideietan eta beti zuzendari bezala eta gero Ogasuneko diputatu bezala parte hartzearen, langileen parte hartzearen defendatzaile, elementu motore eta Gipuzkoako enpresen saretze bezala. Eta berarekin lan ugari egin dugu. Berak utzi diguna da horrekin eraiki nahi dugu Gipuzkoa eta parte hartzea bultzatzen jarraitu nahi dugu. Eta hau guztia beharrezkoa da, zeren naiz eta Gipuzkoako egoera sozioekonomikoak baikorra den arren, erronka garrantzitsuak dauzkagu aurrean. Du bere ekonomian. 2024an barne produktu gordina 2% inguruan hasiko dela kalkulatu dute. 2023ko datuekin alderatuta 1% baino gehiago igo da zerga bilketa. Eta 2025ean hazkunde nabarmena espero da, susperraldi ekonomikoari eta neurri fiskalei esker. Hala ere, enpleguaren sorrera moderatuagoa da, eta enpresa gehienek plantillei eustearen alde egiten dute. Bestalde, esportazioak funtsezkoak dira Gipuzkoako ekonomiarentzat naiz eta Europako merkatuarekiko menpekotasunak honek hazkunde txikia izanik dibertsifikazio beharra bultzatzen duen. Era berean, naiz eta Gipuzkoak Finlandiarekin batera Europako Gini indizerik onena izan, Gipuzkoan 52.200 pertsona inguru pobrezia larrian bizi dira oraindik eta bereziki adingabei eta gaztei eragiten die. Kolektibo horrek erronka handiagoak ditu, enpleguan eta gizarte politiketan aurrerapenak egin behar diren arren. Hori dela eta, ezegonkortasun geopolitikoa, baliabideetarako sarbidea eta langile kualifikatuen defizita, enpresen lehiakortasunari eragiten dioten erronkak dira. Gainera, azpimarratu beharrekoa da, etxebizitzen prezioa garestia, metro kuadroko prezio errekorrekin. Por tanto, Gipuzkoa Horregatik, Gipuzkoak ekonomia indartsu anitza dauka, baina erronkak dauzka kohesio sozialarekin eta modernitatearekin, eta testu inguru honetan gaur are beharrezkoagoa da
izatea pertsonak lidergotza edukitzeaz gainera gaitasun zeharkakoak edukiko dituztenak behar dira. Lidergo parte hartzaileak, ukaezinak, aurre egin ahal izateko Gipuzkoan dauden erronkei. Espero dut gaur hemendik ikasitako lezioren batzukin irtengo garela lidergotzarako eredurik onenarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Nolte Anderea, esker zure hitzengatik. Jarraituko dugu gaurko jardunaldiarekin eta hurrengo gonbidatuarekin goaz, gaurko lehenengo gonbidatua. Marina Lazaro da, Nahoi Multikultural Management enpresatik dator, pertsonen garapenerako aholkuntza, coachinga eta formakuntza zerbitzuak eskaintzen dituzte. Marina es una profesional de referencia en el ámbito de desarrollo personal y de liderazgo, con una Marina referentziazko profesional bat da garapen pertsonal eta lidergoan. Eta ibilbide sendoa dauka. Forma juridiko desberdinetako enpresekin jardun du eta gia oso importantea izan da parte hartze estrategien implementazioan. Gainera esaten du baldintzatzen duela asko kulturak pertsonak involukratzeko moduan eta horregatik eskatzen du parte hartze bat aniztasun kulturala errespetatu eta baloratuko duena, horrela erakundeak zuzenagoak eta jasangarriagoak izan daitezen. Gonbidatzen gaituzte gogoeta egitera, aldaketa sozialeko plataforma bezala enpresak hartuta. Eta gaur ikuspegi inspiratzaile eta praktiko bat emango digute Gipuzkoan parte hartzea nola bultzatu ikusteko. Etorkizuna eraikitzeko lidergotzaren garrantziaz hitz egingo digu. Lazaro Anderea, zurea da hitza. Kaixo, buenos días a todos. Lo primero... Egun on, eskerrik asko guztioi, eskerrak eman nahi dizkiot Aldundiari, Azeleri, zuekin partekatu ahal izateko aukera eman didazuelako, zeren parte hartzearen defendatzaile bat naizelako. Uste baitut hori dela modurik onena erakundeek garatu dezaten barruan erakundeetan daukagun talentua garantatzeko, zeren askotan talentuaren kaptazioaz pentsatzen dugu, baina garrantzitsua da kontuan izatea, oraindik zer nolako lana egin dezakegun talentu hori garatzeko. Eta horregatik talentuak lagenduko digu erakunde inteligenteak egiten eta erakunde zuzenagoak egiten, eta uste dut hori ere garrantzitsua dela. Beraz, astera noa, eta hasi nahi dut galdera batekin. Galdera bat, neure buruari askotan egiten duena. Zergatik funtzionatu dezake ekipo batek eta ez dute esaten lana zehazki egitea baizik. Ari naiz beste talde horietaz, haratago dijoazen horietaz, gainditzen dutenak, espektatibak. Talde horiek non zuk ikusten duzunean esaten duzu, nik horiekin lan egin nahiko nuke edo beste horiek ikusten dituzu eta ez den duzu. Horiekin ez du nuke joan nahiko. Alegia, hobekuntzan, berrikuntzan, ikuspegi bat daukaten taldeak. Eta gainera, animo egoera baikorrekin dauden horiek, eta beti emaitza berdinera iristen naiz. Eta hitza da konpromesua. Eta konpromesua hitz egiten dudanean, ez naiz, ari konpromesu laik bati buruz. Baizi benetako konpromesua ari naiz. Uste dut tamalez, guk lan egiten dugun ingurunetan eta lidergotzarekin erlazionatutako ingurunetan badire hitz batzuk asko deskafeinatu ditugunak. Konpromesu hitza, lidergo hitza deskafeinatua dago, eta uste dut erakunde bezala, toki hori eman behar diegula liderrari, lidergotzari, eta ikusi zer nolako eragin eduki dezaken pertsona batek talde baten errendimentuan. Orduan, partekatuko dizkizuet emaitza batzuk, galupen ikerketa batenak, batzuk ezagutuko dituzuela, iazkoak dira 2023koak, baina uste dut merezi dutela, begirada baten botatzeak. Lehenengoa, bai, zuekin partekatu nahi dudan lehenengo gauzetako baten da,
mundu osoko langileen 23% bakarrik sentitzen da konprometitua bere lanarekin. 72% ez konprometitua eta 15% aktiboki ez konprometitua. Badakigu denok ez da, zer esan nahi duen honek. Alegi aktiboki ez konprometitua egoteak zer esan nahi duen. Eta uste dut honek erakunde bati kalte handia egin diezaiolokela. Espero dut zuen erakundetan hori ez gertatzea, zeren zenbaki hauek ematen ditugunean, ze gerta daiteke nerean asko konprometitutako jende edukitzea eta beste batean konprometitu gabeko jende edukitzea. Eta orduan, honek zer esan nahi du, erakunde batean, 4 pertsonako erakunde batean baldin badauzkat 3 pertsona ez daudenak konektatuak, uste dut hori arazo garrantzitsu baten dela. Arazo handi bat, eta uste dut erakunde bezala, galdetu behar duguna hau, zer ari gara galtzen, gure taldeetako jendea konektatuta ez dagoenean. Pentsa, bestalde, Galupen azterketa batek baite ere, konpromiso handia daukaten enpresetan, rentabilitatea 21% handiagoa daukate, langile zain konprometituak dauzkatenekin alderatuta. Eta datu hori garrantzitsua da, zeren askotan entzuten ditugunean ingurune seguruak, jendea zaintzea eta bar, iruditzen zaigu, Disneylandia moduko enpresa bat montatzera goatzela eta ara inorrez dijoala lanera. Eta planteamentuak izan behar du, erakunde batean emaitzak ezin dira auzitan jarri, emaitzarik ez badut lortzen, persiana izten dut berdin dio, ni pertsona bakarreko enpresa bat naizen edo enpresa handiago bat daukadan, zeren lorpenak lortze ezin dauzitan jarri. Kontua da, ea nola garen gauza emaitza horietara iristeko. Eta hor sortzen da dinamika interesgarri bat, zeren jendea konprometituta ongi egotea lortzen dugunen neurrian enpresak asko hobeto funtzionatuko duelako. Eta konpromesua nondik sortzen da. Zerk eragiten du konpromesua, nahi baduzue erantzun dezakezue. Zerk uste duzue sortzen duela konpromesue. Motivazioa eta motivazioa nola ulertzen duzu. Engantzatuta egotea? Erronka, bai, ongi. Erabakien arketan parte hartzea, ongi. Beste norbaitek, pentsa, ez da soldata, eta hori ere bai, noski, denoi gustatzen bazaigu lan egiten dugunean ordainduak izatea. Eta uste dut hau garrantzitsua dela erakundeetan eta bidezkoa da, etekinak eta baina tamalez ez da ere pinponeko maila. Ojalá gauzak konponduko balira, pinpon mai bat jarrita, relax gela bat jarrita, eta orduan jende guztia konprometitua, ez, tamalez ez da horrela. Horrekin ez dute esan nahi, pinpon maiak jartzen baldin badituzue gaizki dagoenik. Pentsa, azterketak erakutzen du, enplegatuen, langileen, aldakortasunaren 70% lidergotzaren baitan dagoela. Honek esan nahi du pertsonen konpromesuaren 70% zerekin dauka zer ikusia, norekin, nagusiarekin. Eta askotan, izan daiteke liderra eta beste askotan ez. Horregatik lidergotza hitz egiten dugunean, pentsatzen jarri behar dugu, baina helburu handienak kontuan izan da. Zeren lehioa zabaldu eta kanpora begiratzen dudanean batzutan esaten dut jainkoa. Alegia maila globalean lidergotza krisi garrantzitsu baten dago, eta uste dut hori ere aukera baten dela. Zeren niretzat erakundeak aldaketa eta garapenerako plataformak dira, eta gure inguruan bakoitzak zerbait ezberdin egiten badugu, horrek batu egingo du. Pertsonen konpromesoaren 70% arduraduenarekin zerikusia daukala esaten nuenean, azterketaren meta-analizian, elkarrizketatutako pertsonen
bitik batek aitortzen zuen lan toki batetik joan izan zirela nagusiagatik, ez lanagatik. Bakarren batik gertatu zaizu hori? Ez? Ez zaizu inori gertatu? Nolako sortea, ni bitik joan naiz. Eta gainera, pentsa, ni hasi nintzen lanean estatu batuetan eta han joan nintzen beste toki batera eta hemen ere joan naiz beste toki batera. Alegia badira zenbait gauza herrialdeko kulturatik haratago doazenak. Eta zer nolako garrantzia daukan honek. Honek badauka baitere irakurketa baikor bat. Alegia, lidergotza postu horitan lortzen dugunean alako perfil bat egotea, alako pertsona batzuk egotea prestatutakoak, hori palanka oso garrantzitsua da. Zeren askotan pentsatzen dugu erakundeetan zenbait gauza lortzeko, dirua behar dela, eta batzutan hitz egiten dugunean zeinen garrantzitsuak diren pertsonak eta pertsonei zuzendutako erakundeak garela, orduan fokua agian jarri behar dugu, pertsonak garatu eta hoiekin lan egitean. Zer gertatzen da orduan lidergotza gertatzen denean? Zer gertatzen da konpromezuarekin? Esaten baldin badugu 70% zer ikusia daukala liderrarekin eta lidergotzak utz egiten baldin badu, konpromezuak utz egiten du. Eta beraz, jarri dizuet argazki hori, zeren ikusi nuenean grazia egin zidan, itxaroteko eseri gaitezke, zeren azkenean egoera horietan gaudenean pentsatzea pertsonek parte hartuko dutela, eta orain ikusiko dugu nik parte hartzea zer ulertzen dudan, orain ikusiko dugu, baina parte hartzea motibatutez gaudenean, uste dut hori geure buruak engainatzea dela zeren eretzat parte hartzeak esan nahi du konektatua, motivatua egotea eta zerbaiten parte aktiboa izatea. Alegia, banakakotasunetik haratago duan zerbaitetan parte hartzea. Eta parte hartzea hitz egiten dudanean ez dut esan nahi bilera batean eskualtzatzea, edo bozkatu alizatea, erabaki jakin bat hartzeko momentuan, hori ere garrantzitsua da noski, baina nik zerbaitetan parte hartzen dudanean, iztegian bilatzen baduzue parte hartzeaz hitzak zer adiera duen, ezin dugu pentsatu parte hartzea zerbait isolatua denik, baizik lortu dezakegu lanera goatzenean pertsonak parte hartzen ari gara erakunde konsideratzen dugun horretatik, eta bakoitzak modu desberdinean parte hartu halko du, eta erakundean rol desberdinak egongo dira, eta honek gauza desberdinetara eramango gaitu, eta egongo dira zenbait gauza zeinetan tokatuko zaidan parte hartzea, edo ez, gai batean erabakiko dut, edo ez, parte hartzeak ez du esan nahi ez da ere. Batzutan pentsatzen dugu parte hartze ingurune desordenatuak direla, ez ordenatuak ere egon daitezke. Eta beraz, pertsonalki uste dut ezin dela benetako parte hartzeaz hitz egin erakunde batean, baldin eta ez bagara gauza, pertsonak konprometituta egotea ez bada lortzen. Eta hau ja hemengo gure azterketa bat da, Mondragon Unibertsitateak egina da, eta urteak daramatzate inkestak egiten, hemen ikusten duzue lagina, 150.000 inkesta, 80.000 eragile 5 urte lanean, eta pertsonen 60% esaten da, esplikatzen dela pertsonek bere ingurunetik perzibitzen dutenaren arabera. Alegia, hemen aldagaiak ikusten azten gara bata lidergotza da. Bestea da, zer gertatzen da, zer sortzen du lider horrek, zer nolako ingurunea sorrarazten du, uste dut denok izan dugula esperientzia non egon garen ingurune batzutan, seguru sentitu garela, iritzia libreki emanen dugula, ez digo asola izan zerbait esateak agian zentzurik etzuenak gero, baina edo beste ingurune haietan non erabaki dugun ez hitz egitea, ez parte hartzea, batzutan
erakunde horietan non pertsonek parte hartzen duten bizirik irauteko, nik esaten dut naturan, animalien jarreretako bat bizirik irauteko, hildakoaren itxurak egitea izaten dela, noizbait eraso bat ikusi dugunean, Parisen eraso terrorista bat egon zenean, nola jendeak hildakoaren egiteko jendearen azpian nola sartzen zen, erakundeetan ikuste du jende asko daukagula hildakoaren papera egiten. Horrek esan nahi du, nere helburua da bizirik irautea, eta ikusten ez banaute, nita sortzen ez badira, hobe. Orduan horiek dira, kudeatu izateko jarrerak. Eta honek ekuazio batera narama. Zer esan nahi du honek? Liderra, gai denean ingurune jakin bat sortzeko, nik bikaina deitu diot, eraikitzaileak deitu ditzakegu, Mondragon korporazioan azterketa honen ondoren testu inguru aberastua deitzen diote, eta era horretako inguruneak sortzen ditugunean, erakunde batean kultura sortzen goaz. Kultura sortzea esan nahi dugu gauzak modu jakin batean egiten ari garela, eta honek konpromezuan dauka aldi berean eragina, parte hartze konprometitua jarri dut hemen, zeren arraultza olioa esan nahi du honek. Ingurune horiek sortzeko erabakietan parte hartzea beharrezkoa da, eta aldi berean ingurune hori eraikitzailea berazgarria denean, pertsonek parte hartzen dute, modu desberdinen parte hartu ere. Zer uste duzue? Zer ezaugarri dauzkate ingurune hauek, eta lanerako ingurune egokietan, zer nahiko zenukete presente egotea? Motivazioa, erabakiak hartzeko ahalmena, ados. Akatsetik ikastea, bai. Nik gauza batean asko insistitzen dut erakundetan lan egitea. Nik zera esaten dut. Guk pertsonak kudeatzen ditugu. Bizi diren izakiak dira, eta beraz humanitatea gestionatu behar dugu. Ez gara jainkoak. Beraz, hasieratik hori ulertu behar dugu. Ulertu behar dugu, akatsak egin ditzakegula, egun txarrak ditugula, gauza horiek guztiak, liderrak gestionatu behar dituen agertokiaren parte dira. Beste zerbait? Aquí no hay pregunta, o sea, no hay respuestas. Hemen ez dago erantzun on edo txarrik. Lo ez hartzeko, esaten duz, ere beste lanik hitzegin eta aspertu egingo zarete. Zer gustatuko litzaizueke? Gardentasuna, ados. Informazioan, ala non? Informazioari dagokionez, bai, hori gakoa da. Eta beste kontu bat. Simon Sinek ezagutuko duzue lidergoaren gaietan aditua da, eta segurtasun zirkulari buruz hitz egiten du. Berak esaten du, kanpoko mehatxuak eta barne mehatxuak jaitsi behar dituela lider batek. Eta barnean jartzen dugunean fokua oso garrantzitsua da lan egin alizatea, eta ez bizkarrak babesten aritzea nolabait esateko. Beraz, informazio hori edukitzea garrantzitsua da. Zer gehiago? Horrekin kontentu altzaudete? Ados. Eta aipatu duzun hori oso interesgarria da. Aurkezpenean
dagoeneko komentatu duzuen, nik multikulturalitatearen gaietan ere lan egiten dut. Garrantzitsua da aspektu horretan, jakitea ze kulturetan egiten dut lan. Zeren momentu jakin batean, kultura kooperatibo edo kolektibo batean egiten baduzu lan, errefortzu horrek lan bikaina egin dezake taldean, baina individualtasunetik egiten baduzu, komplikatuagoa izan daiteke. Bada hor adibide bat. Estatu Batuetan badute hilabeteko langile onenaren programa hori, eta argazki bat jartzen dizute handi bat, hori hemen ez dugu funtzionatzen. Programa hori Indian jarri zuten martxan. Programa horretan McDonald'seko langile onena, hilabeteko langile onena zen, eta horren arabera, ekstra bat ordainduko zioten. Eta horren harira, errendimendua jaisten hasi zen. Ameriketako mentalitatea oso kultura kompetitiboan, lehiakorrean eta individualistan zentratzen da. Eta zer gertatu zen? Konturatu ziren, bazegoela aldagai kultural garrantzitsu bat hor. Eta beraz, aldatu egin zuten programa. Eta hilabeteko langile onena izena jarri ordez, hilabeteko McDonald's onena atera zuten. Beraz, jatetxe bata bestearen aurka lehiatzen jarri zituzten, baina ez langile bat bestearen kontra. Eta beraz, hori oso interesgarria iruditzen zaitzeren. Badirudi lehiatzea dela, hor labanarekin edo aritzea. Beraz, hori erakundetan identifikatzea garrantzitsua da. Pentsatzen dut zuetako askok nazioarte mailan lan egiten duzuela eta beste kulturekin egiten duzuela lan, eta beraz kultura aldagai hori benetan garrantzitsua da. Norbaitek zerbait gehiago esan nahi badu, libre zarete hitz egiteko. Ikuspegi argia eta helburu argia. Lider baten ardura da ikuspegi hori eta sentido hori partekatua izatea, egunerokoan zentratzea. Nik batzuetan talde arduradunekin egiten dut lan, eta esaten didate, baina egunerokora jeiste hori ez dakit nola egin. Beraz, iruditzen zait ariketa hau egitea garrantzitsua dela, eta kontziente izan margera honetaz. Ikuspegi, misio horiei buruz hitz egiten dugunean ez da bakarrik apaingarri bat. Baizik eta erabaki garrantzitsuak hartu behar ditugunean, edo eta momentu komplikatuetan, hori izan beharko litzatekelako ipar orratza. Eta lerrokatuta egoteko baita ere enpresaren ikuspegiarekin. Pertsonei gustatzen zaigu gauzak egitea eta zerbait egiten badut, merezi izatea. Beraz, oso garrantzitsua da helburuaren definizio argiak izatea, papelen definizio argiak izatea. Eta taldeari dagokionez, baita ere, korrespontsabilitatearen zentzu hori indartzea. Zeren batzuek pentsatzen dute, nik nire lan egin dut, eta horrekin nahikoa da, ez. Parte hartze lidergoari buruz eta parte hartze inguruei buruz hitz egiten badugu, korrespontsabilitate hori ere sortu behar dugu. Zergaitik, nik korrespontsable sentitzen banaiz, eta baita eskuzabalizatea ere hor garrantzitsua da, gauza gertatzen dira, adibidez, honean netorrela, autoaren gurpila lehertu egin zait, eta gaur geratu naiz, botata, tunel batean, arazoak izan ditut, eta errepidaren albo batean geratu behar izan naiz. Eta pentsatu dut, gaur ez mesedez. Hasi zait bueltaka burua, taxi bat hartu behar izan nuen, hasi naiz seguruari deika, ertzainari deika, eta saiatu izan naiz aseguru etxearekin eragina izatea, adibidez, saiatu naiz, pixka bat lehenago etorri zaitezke, ez, esan didate ez, badirela protokolo batzuk, eta orduan zera pentsatu dut. Zer egin dezaket? Nire bikoteari hots egin diot,
Eta esan diot, hau gertatu zait, eta esan dit, oraintxe noa. Oraintxe zatoz? Bai, ez arduratu. Baina ez etorri kotxearekin, ez, taxi bat hartuko dut, esan dit. Anabeli hotxe egin diot, eta hor, empatia ere sartzen da, berak esaten zidan, lasai egon, ez arduratu, orden aldatuko dugu, ez da ezer gertatzen. Etorri da, eta zera esan dit, hartu gauzak, joan zu taxian, eta nik hartuko dut honen ardura. Kotxearen ardura. Eta korresponsabilitateari buruz hitz egitean hori da. Alegia, berak momentu hortan zergin batzuk zeuzken, baino beste zergin batzuk hartu ditu. Eta uste dut taldeek konektatzeko gaitasuna dutenean, gauzak gertatzen direla, agian beste modutan ez direnak gertatuko. Eta exigentziarei buruz ere hitz egin nahi dizuen, alegia. Exigentzia beharrezkoa da. Erakundeak emaitzak sortzeko daude, zeren azken finean, hortatik bizi gara, aberastasuna sortu nahi dugu gure inguruan. Bale. Baina, helburuekin, helburuak begiratzen hasten zarenean, esaten duzu, baina hau ezinezkoa da. Eta batzuetan, helburuak baino, desio zerrendak izaten dira. Hor, noizbait gertatu izan zaizue honakoan, eri gertatu izan zait. Institutoan negoenean. Nik adibidez, 5 bat atera nuen, eta irakasleak kendu, eta gero 4,5 jarri zidan. Eta esan zidan, hau egin dut, zu gehiago egin ahal izateko, pedagogia moduan erabili zuen hori. Beraz, badirudi, horrako helburuak jartzen ditugula gehiago motibatzeko, baino oso garrantzitsua da jakitea ea helburu horiek egingarriak diren ala ez. Autonomia ematea eta helburuak erabakiak hartzea bultzatzea. Hemen motivazioa indartu daiteke, baina zer da autonomia ematea? Eta zer da autonomia edukitzea? Autonomo izatea da zure lana egiteko gai izatea. Ez da nik nahiko nituzken erabakiak hartzea edo nire kasa joatea. Eta batzuetan kontzeptu horiek nahastu egiten ditugu. Lider batek esaten badie bere langilei erabakiak hartzeko, prozesu horretan pertsona horiek pixkanaka segurtasuna eta konfiantza hartzen joango dira. Eta hori iruditzen zait hau oso garrantzitsua dela. Lehenik eta behin, enpresa batean, agian zu berria baldin bazara, dependentzia bat daukazu, oraindik ez dituzu gauzak ezagutzen. Ondoren ja independentzia lortzen dute, independenteagoa dira, eta gero interdependentzia sortzen da. Eta kasu horietan, liderrak interdependentzia hori sustatu behar du. Batzuetan perfil oso onak eta kompetenteak aurkitzen ditugu, baina enpresak oraindik independente moduan jokatzen dute, eta beraz pertsona hauek bere kasa jokatzen dute. Eta lidergoak interdependentzia lan egiteko modua sustatu behar dute. Alde hortatik garrantzitsua da taldea prestatzea, formakuntza ematea. Hontan pentsatu behar dugu. Pertsonak prestatzen alditugu erabakiak hartzeko, zeren askotan egiten duguena da pertsonak erabakiak hartzen utzi. Baina noizbait gertatu zaizue zerbaitean parte hartu nahi duzuela, ez daukazuelako horren inguruan erabakitzeko edo parte hartzeko gaitasuna. Alde hortatik iruditzen zait garrantzitsua dela parte hartzea bultzatzea eta baita pentsamendu kritikoaren inguruan ere lanketa egitea. Erabakiak hartzea bultzatu behar dugu, baina kalitatezko erabakiak zeren batzuetan, nahi duguna edo desio dugunari buruz hitz egiten ditugu, baina ariketa horiek egiten ditugu esateko ez da zuk nahi duzunari buruz, baizik eta honea iritsi nahi badugu, zein da bide honena. Ze ekintza identifikatu behar ditugu, hori da landu behar duguna. Bada beste aspektu garrantzitsu bat inguru hauetan,
eta askotan ateratzen dena, eta da kalitatezko komunikazioa. Eta kalitatezko komunikazioa hitz potoloak dira, zeren hemen, errespetuaren kontua aipatu dut, benetan ez dalako negoziagarria, beti egon behar da. Baina, kontuan izan harremanak sortzen ditugula, elikatzen ditugula, baina baita ere suntsitzen ditugula dauzkagun elkarrizketetan eta ez dauzkagun elkarrizketetan. Nik norbaitekin ez badut komunikaziorik, ez badut harremanik, harreman jakin bat eukiko dut. Aldiz, zerbaiti buruz hitz egiten dugunean, beti eztabaidan bukatzen badugu, horrek eragina izango du pertsona honekin daukaten harremanean. Beraz, erakundeetan pertsonak entrenatu behar ditugu kalitatezko komunikazioan. Pertsonak gai izan behar dira, bereizteko zer dan iritzi bat, zer dan datuak ondo manejatzea, klabe baikorrean hitz egitea, niretzat hau benetan oinarrizkoa da. Komunikazioa eta kudeaketa emozionala oinarrizkoak dira. Eta gero jareki ditzazkezu beste gauzak. Zuk lidergo bezala ez badaukazu gaitasuna kalitatez komunikatzeko oso zaila da gero beste gauzak egitea. Nola negoziatuko dut ba? Nola emango dut feedback ona ez banaiz gai kalitatezko komunikazioa eukitzeko? Ez dakit zer ukitu dudan hemen, baina joan egin zait. Nik asko insistitzen dut honetan, bai erakundetan, bai taldeetan. Eskolako patioko elkarrizketak, eskolako patioko taldeak. Eta aldiz, gure elkarrizketak onduagoak baldin badira, gure taldeak ere onduagoak izango dira, helduagoak izango dira, eta horren arabera etorriko dira emaitzak. Eta lan egiteko moduak eta harremanak. Gardentasuna informazioan, hau benetan gakoa da. Ziurrenik kudeatzeko aldagai zailenetakoa izango da. Une hauetan ziurgabetasun asko dago, gauzak oso azkar aldatzen dira, eta nik zerbait komunikatzen badut eta gero ez da hori, orduan estresa sortzen duzu edo antsietatea sortzen duzu. Zerbait ez badut komunikatzen eta hori gertatzen bada, orduan esango digutate ez nuela garaiz komunikatu. Hau garrantzitsua da lantzen. Behin, enpresa batean egiten ari nintzen lanean, 21. mendean, kamioi bat galdu zuten Frantzian. Kamioi bat zuten, eta pentsa gaur egun GPS-ak, mobilak daude, baina kamioi galdu egin zen. Eta bertan, asteburuan produzitzeko materiala zegoen. Eta informazioaren kudeak eta hor, 0 zen. Eta esaten ziaten, beno, nere emazteak enteratu da arraindegian hau eta hau gertatu dela. Pentsa ezazue zer sortzen den hori entzuten baduzu. Zuk adibidez txanda bat jarriko esleituko dizute eta ez dizute ezer kontatu arazo horiei buruz. Hori kalitatez komunikatu behar da. Ondoren badugu beste gako bat. Ingurune hauetan liderrak formazioa, prestakuntza, ikaskuntza bultzatu behar du eta prestakuntza ez formala ere hor sartzen da. Gaur egun metodologia asko daude, ikasketa metodologia hainbat daude, ekinez ikastea bultzatzen dutenak. 10% bakarrik da formazio reglatua nolabait esateko. Eta kolaboratzaileak ere garatzea hori ere garrantzitsua da. Berriro saltatu dut zati bat. Kolaborazioa, lankidetza. Lankidetza lantzen dugunean, garrantzitsua da liderrak
taldeei esatea eskatu behar dutela eta eskaini behar dutela. Zeren batzuetan gutxi eskatzen dugu, zeren badirudi eskatzen badugu vulnerable izango garela, laguntza ez, badirudi ezin dugula laguntza eskatu, gai izan behar garela beti. Baina beste aldetik ere, taldekideak bere buru eskaini behar dute. Niri gertatu zaitena, leno, norbait eskaini da eta etorri da ni laguntzera. Eta hor, pertenentzia sentsazio hori ere bultzatzen da, beste pertsonarentzako garrantzitsua zarela. Azkenean, segun eta nola egiten dugun lan egunerokotasuan, gauza batzuk edo besteak sortuko dira onerako edo txarrerako. Hemen bada beste puntu bat oso interesgarria. Egin diren azterketetan, eta leheno aipatu dugu 70 hori nagusiari zegokion zatia. Baina, ingurumen optimo batean, beste aldagaiak egonda ere, aldagai hau ez badago, orduan dena pikutara joaten da. Agian ingurune batean zera gertatzen da. Oraindik ikasten ari gara lankidetzan aritzen edo hobeto komunikatzen, baina hau ezin da negoziatu. Nik lider bezala ardura daukat konfiantzazko eta gertutasunezko harremanak sortzeko. Eta ja hor sartzen da, zure pertsona entzutea eta ezagutzea. Nik galdetzen diet liderrei, zenbateraino ezagutzen duzu zure jentea? Zer aldidazu kontatu beraiei buruz egiten duten lanaz gain? Badira rolak alde batetik, baina rolen atzean beti pertsonak daude. Eta lider bezala, edo lantalde, edo lankide bezala, badugu erronka bat erakundeetan. Eta da, rolaz gain begiratu behar dugula, hori egiten ikasi behar dugula. Beraz, garrantzitsua da espazioak sortzea egunerokotasunetik ateratzeko. Beti ez du izan behar sagardotegietara jutea, baina noiz benka agian bai, eta espazio horiek bilatu behar dira, zeren azken finean eragina dute inguru eta harreman hauetan. Hori litzateke inguruari dagokion zatia. Hemen badituzue ezaugarri batzuk, iruditzen zaizkidanak beti egon behar direnak lider batean. Eta denak ez gara marabillosoak eta gauza batzuk, beste gauza batzuekin konpentsatuko ditugu noski. Baina hauek benetan garrantzitsuak dira. Eskuzabal izatea. Nik esaten dut lidergoa eskuzabaltasuna eta maitasunaren arteko nahasketa dela. Eta, maitasuna entzuten dugu eta esaten dugu, baina nola hitz egingo dugu maitasunari buruz enpresan. Baina nik maitasuna dionean errespetuari buruz ari naiz. Beste pertsona ulertzea den moduan eta orduan laguntzea. Liderraren eskuzabaltasuna zer da? Taldearen zerbitzura dagoela ulertzea eta ez alderantziz. Liderra taldearen zerbitzura, zeren liderra neurtuko da taldearen emaitzen arabera. Beraz, nik lider bezala zer egin dezaket nire taldea hazteko. Ze gaitasun dut boterea uzteko, egoa gestionatzeko. Ze hor aldagai asko daude batzuetan, teoria oso ondo dago eta esaten dugu bai, baina gero egunerokotasunean ez dugu betetzen. Nik zera esaten dut. Pentsatzen duenak lider izatea lan bat dela, agian utzi egin beharko luke. Azken finean, lideratzea, pertsonak lideratzea, privilegio bat da, modu batean, eta ardura oso handi bat da. Ni norbaiten lider naizenean, pertsona horrek konfiantza jarri du nigan, ni berarekin joateko, berari laguntzeko, bere garapenean. Beraz hor, ardura oso handia da. Erakundeetan bada jendea etzaiena gustatzen lider izatea, eta ez dute jendea bere kargura izan nahi, eta hori, zilegi da. Beste batzuek lider izan nahi dute eta agian ez dute balio lider izateko edo ez dute prestakuntza egokirik jaso horretarako. Uste dut erakundeetan oso exigente izan behar gerala
kontu honekin alegia lider izateko privilegioa eman diegun horiekin uste dut humiltasun asko behar dela horretarako, akatsak egin direla onartzeko eta jakin behar da izaten baita ere, aizu, nik ontaz ez dakitain beste zu gehiago dakizu eta ez da ezer gertatzen. Liderrak ez ditu erantzun guztiak eduki behar askotan, jakin behar du galderak atzera itzultzen eta pazientzia asko eduki behar du. Azken finean, pertsonekin egiten dugunean lan, hori kontuan hartu behar da, denok baino bereziki liderrak pazientzia handia eduki behar du. Ezagutzen alduzue lorazainaren metafora? Beno, liderra lorazaina da. Zu sartzen zera lanera, lorategi batean, eta lanera. Zer egiten du lorazain on batek? Seguro badala hemen norbait lorazaintza gustatzen zaiona. Zer egin behar du lorazain on batek? Zaindu. Eta zer egiten du horretarako? Lorategian tresnak ditu eta ondo moldatzen da, denborak maneiatzen ditu, jakin behar du zerbait landatzen badu, aurreikuspenak egiten, ze pauso eman behar diren, eta abar. Zer gehiago egiten du lorazainak? Ureztatu. Bai, badakizue, zuek dagoeneko. Bai, 3 edo 4 landare edukitzarekin ja badakizue. Ureztatu. Landare guztiak berdin ureztatzen ditugu? Ez, batzuek ur gehiago behar dute, beste batzuk gutxiago. Zer gehiago hartzen dugu kontuan lorekin? Gertatzen dena kontuan hartu behar dugu, zeren hori ezin dugu erabaki gertatzen zaiguna. Argia, lekua, horiek garrantzitsuak dira. Zuk landara bat nunbaiten landatu dezakezu, baina ez bada eguzkitarako landare bat, ez da ondo garatuko, edo alderantziz. Galupen azterketan leno komentatu dugu enpresak errentagarriagoak direla, eta bertan azaltzen dute honakoa. Zuk pertsona bati ematen badizkiozu lan batzuk eta bere gaitasunekin alineatuta baldin badaude, orduan horrek inpaktu gehiago izango du jendea ezagutzeko. Lorazainak beraz ez du bihurtzen klabel bat arrosa, ez badaki, hau klabel bat da, klabelin bat, eta bestea da arrosa bat, eta bestea sagarrondo bat da. Eta zer egiten du? Alik eta sagarrondo honena, alik eta arrosa honena eukitzen, eta alik eta fruitu honena ematen. Eta ez du tira egiten, pazientzia dauka, eta hori beharrezkoa da lorazaintzan. Horrez gain belar txarrak kentzen ditu. Ez garari Disneylandiari buruz hitz egiten, baizik eta testuinguru hauek kudeatu beharra daude. Eta metafora hau asko gustatzen zait. Prestakuntzan lanean urte asko daramagunok ikusi dugu olabaiteko aldaketa bat. Hasiera batean foko handia jartzen zen azterketa hauetan ingurumen hauei dagokionez. Hasieran esaten zizuten, formakuntza batera bidali eta badirudi izugarrizko lider aterako zinela, iluminatuta psikologiari buruzko karrera batekin eta horrelako barita magiko batekin eta badirudi prestakuntza horren ondoren jendea aldatzeko gai izango zarela. Eta kostatu zaigu, baina konturatu gara horrek ez duela funtzionatzen eta orduan zera galdetu diogu gure buruari. Zer gertatzen da pertsona bat A testu inguruan edo B testu inguruan jartzen baduzu? Noizbait gertatu zaizue nonbaiten lan egitea, ulertzen dut, zuek lankidentzan aritetakoak zaretela, eta gertatu altzaizue noizbait esatea zuen buruei, baina zertarako egingo dut hau. Edo eta pentsatzea, honek ez dauka balorerik eta beraz utzi egingo dut. Bai, gertatu zaizue?
imaginatu kostatzen zaizuela iritzi ematea, parte hartzea, eta agian lanez aldatu duzue, eta enpresa berri hortan asko bultzatzen da parte hartzea, iritzia ematea, eta eskertu egiten dute. Eta hor, garrantzitsua da hausnarketa hori egitea, alegia. Nola egokitu naiteke testuinguru desberdinetara. Eta amaitzen joateko hemen ikusten dugu konektatzea, entzutea, inspiratzeko eta motibatzeko gaitasuna, emozioak eta harremanak kudeatzeko gaitasuna, eta hemen utziko dugu, badirudi denbora bukatu zaigula, norbaitek aurkezpen hau nahi badu, bidali dezaket arazorik gabe. Eskerrik asko. Mila esker. Zure ekarpenengatik, benetan interesgarria izan da, y gracias por tu empatía con el tiempo también, que nos suele costar mucho que la... Eta eskerrik asko zure empatiagatik denborarekin baita koze egiten zaigu eta jentea puntuala ibizatea, ez. Oso zorrotza izan zara, eskerrik asko. Iaren txanda ordua iritsi zaigu. Cuando estamos hablando de liderazgo, es importante compartir las experiencias. Lidergotzaz hitz egiten dugunean, enpresen esperientziak partekatzea eta horiek erakundean nola alda ditzaketen jakite ere garrantzitsua da. Tekatuko dute. Vamos a organizar ahora un poquito el escenario para que puedan venir también los invitados y voy a ceder también mi testigo. Regatik lehenik eta behin eskatuko diot mesedez Unai Anduezari, sustapen ekonomikoko zuzendariari hona egotzea, mesedez, bera izango da Mai Boromilaren moderatzaile, eta berarekin ongietorria emango diet ere gaurko gonbidatuei, Josemi Roman, Ainhoa Zatarain eta David Jordesi. Zure ez denatokia? Laguntza mani maiasua, David, Jose Miguel eta Ainhoa, Pasa. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko, Marina Lazaroren ponentzia eta hitzaldia auki dugu, eta benetan inspiratzailea, hainbat konzeptu jaso ditugu, nik usten dut, eta hainbat ideia jaso ditugu, eta lehenik eta behin, eskerrik asko, gracias Marina, por la inspiración y por las ideas que nos has... Eskerrik asko Marina inspirazioagatik, eta mai gainen jarri dizkiguzun gaiagatik. Hontan, mai ingurura etorriko gea, eta mai inguru hontan, realmente, lo que vamos a hacer es hablar. Mai inguru honetan, esperientziatik hitz egingo digute, kasu praktikoetatik. Zer iradokitzen diguten, hitz egin dugun honek guztiak. 45 ordu bete bitartean daukagu mai inguru honetarako, eta iruditzen baldin bazaizue lehenengo erronda batean zeuen buruak aurkezteaz. Aparte, azaltzen diguzuen pixko bat gehiago, naiz eta entzule gehienek ezagutzen dituzten zuen enpresak eta zuen jarduera, 5 minutu utziko dizkizuegu azaltzeko nortzu zareten, nondi zatozten, zertara dedikatzen zareten, eta lidergotzak zer esan nahi duen zuentzat. Eta gero, galdera batzuk egingo dituten multzo desberdinetan, ideia garbi batzuk eduki ditzagun, tratatuko ditugun gaien inguruan, hitza emango diet baita ere entzulei, eta bukatuko dugu ideia orokor batzukin, azpimarretu nahiko zituzkentenekin. Ongi. Zuzenian, Ainhoa Zatarain viene de OPE Consultores, empresa de consultoría radicada en Guipúzcoa, radicada en Donosti. Nos contará cuántos trabajadores tienen y simplemente reseñar, antes de empezar con esa mesa redonda, la particularidad que nos une en esta mesa, 3 distintas formas jurídicas, sociedades laborales, kooperativas. Sozietate laborala, kooperatibak, denak alienatuak ordea partekatuz esentzia hori enpresako parte hartzea. Kaixo, egunon, entzutea, ez? Bai. Bueno, pues como ha dicho Unai, yo soy Ainhoa Zatarain. Unaik esan duen bezala, Unai Zatarain naiz, BP Consultores, 40 urte bete ditugu aurten, 13 pertsona gara, lanean orain, zeinetatik 6 bazkideak garen,
enpresa partizipatu bat gara, konsultora bezala estrategia gaietara, operazio eta personen antolakuntzara dedikatzen gara, eta asko sinisten dugu partaidetza eredu hauetan, barne mailan gogoeta asko egiten dugu, geure erakunde antolatzeaz ere, eta batzutan igual open enpresa partekatu bezala hitz egingo dut, eta beste batzutan agian nahi gabe OPE konsultore enpresa bezala hitz egingo dut. Saiatuko naiz esaten ze momentutan zeri buruz ari naizen. Pero baina asko motibatzen gaitu gaurko gaiak, aber bi hiru mezu eman ditzakegun. Hola. David Jordez naiz. Salva Industrial enpresakoa naiz, Lezon gaude, makinaria eta okindegi gozotegietarako ekipoak eraikitzen ditugu, SL bat gara, enpresa familiarra, 3. belaunaldia, 83 urte beteko ditugu aurten, badaramatzaku beraz batzuk, ja, sektore honetan, 200 langiletik gora dauzkagu taldean, eta filial komertzialak ere bai, herrialde desberdinetan, Frantzian, ekialde ertainean, Mexikon, Ingalaterran, beraz, nazioarteko enpresa bat gara, merkataritza eredu alor horretan. Marinaren azalpenak zera iradoki dite. Nire enpresan egiten ditugun gauza guztiek, eta nik nire ekarpena ikuspegi horretatik emango nuke. Ze eredu eman ditzaket, zer egiten dugu eredu horretan, aprobetsatu dezakezuena eraman dezazuen. Eta zentzu horretan, nik erantzunak adibidez zehatzetara eramango ditut. Ikuspegi konpartituaren adibidez, guk erakita batekin genuen, hemen Gipuzkoako pertsona guztiekin, mundu guztikoak ezin izan genituelako ekarri, non enpresaren iraganaz, orainaldiaz eta etorkizunaz hitz egin genuen. Eta ikuspegi partekatuaren ariketa hori egin genuen, ikusteko norantz jo behar genuen, balioak zein behar zuten izan, eta taldean egin genuen, eta gure prestakuntza aretoan egin genuen ariketa hori. Eta areto hori beti erreferente bezala daukagu, ekitaldietan argazkiak ateratzen ditugu beti, kolaboratzaile erraztaile batekin egin genuen, Visual Thinkingean trebatua zegoen, eta ni horretaz arronago eta komentatuko niek enpresei. Ikuspegi horretatik gogoeta egin dezatela, ikuspegi partekatu hori egitea lagunduko dizunen norbaitekin, zeren horretan erraztailek lagundu egiten dute, laguntzen dute gauzako beto joaten, eta azken batean presente dago guk mural batzuk egin genituen, 3 urte eta gehiago igaro dira, eta oraindik dauzkagu eta balio digute. Zeren eztabaidak daude, eta ni ez nago konforme, nik uste dut, momentuari erreferentzia egiten dio, hori egin zenuen momentuari egiten dion erreferentzia, eta pertsonen argazkiak erean daude, enpresak jarraitzen du, han zeuden pertsona guztiak ez daude, pertsona berriak daude, eta jendea betik ari da galdezka. Eta bai izango litzateke niretzat adibide bat, eta pertsonei gomendatuko nieke enpresa hori egitea. Labeak egiten dituna, panaderitako, kindegietako, eta soziedade limitatu bat, baina oso barneratuta duena parte hartzearen eta lidergoaren gai guzti hau, ezta? Kooperatibara batera guaz, Fagor Ederlanea, automozio sektorea, fundizioa, aluminioa, eta hainbat gauza gehiago, ulertzen da, Jose Miguel? Bueno, egunon, yo soy Josemi Román. Bai, ni Josemi Roman naiz, eta Fagor Ederlanen pertsonen garapenaz arduratzen naiz. Fagor taldekoak gara, eta nagusaki automoziorako piezak egiten ditugu, dakizuen bezala aldaketan dago, aldaketa prozesu batean dago sektore hau. Ez da erraza liderra izatea, ez da erraza. Gutxienez,
bueno, nik krisi indartsuak bizi izan ditut, presetan eta hor liderra izatea zaila da, eta garatkepen epeetan ere zaila da liderra izatea, baina baita enplegatua izatea ere zaila da, gauzak gero eta komplikatuagoak dira. Gu Mondragon taldean gaude, eta ordu asko sartzen ditugu partekatzea aztertzen, eta horrek esan nahi du bulego, lana, batzarrak eta baina horrere etzara beti ados jartzen, ze mundu guztiak ez du iritzi berdina, eta kudeak eta planak onartu behar ditugu, erroka estrategikoak eta lidergotza saiatuko naiz, orain egiten ari garen gauzak azaltzen, jarraitzen dugu, orain denbora bat ja jubilatuta dagoen kide batek hasitako prozesu batekin jarraitzen, zizne beltza formazio mailan, orain digitalizazio kontuak dauzkagu. Baina nik urte hauetan ez du talde handirik nabaritzen, egia esaten dizu, eta azken batean gauzak era batera edo bestera egin ditzakegu, baina azkenean pertsonekin eseri behar duzu, eta zure mapa mentala egin behar duzu. Eta eseri entzun ulertu. Eta orain errelebo generazionala daukagu, orain badauzkagu zuzendaritzako kuadroa jubilatzen ari direnak, eta ezagutza galtzeaz gainera, jende berria dator, eta bakoitza gainera bere estilo eduki nahi du, eta normala da. Eta hor batalla baten daukagu, zeren aurrekoaren onena aprobetsatu, eta zure onena ematea, eta trasbase horretan beti esaten dute. Piko eta pala, jendearen gana jo behar duzu, orain 250 pertsona dauzkagu, programaren hasieran, eta bereiekin egon behar duzu. Eta horrek ondorioak dauzka bestengan, badakizu nire nagusia ez daki ze lidergotza programatan dagoen, eta gero esaten dizute. Nik ez dut uste ezer aldatu denik, ez daki zenbat hitzalditara joateak, pentsatzeko modu aldatuko balizu bezala. Gauza hauetaz hitz egiten dugu, badaukagu programa estandarizatu bat, coaching personala, del coaching de los nuevos líderes, eta gero ekipoen coachinga. Helburua da pertsonak uhartzea zer dago, zer joaten zaion ondo zerrez, eta entrenatzen saiatzea, eta hau oso bitxia da. Zeren azkenean, dauzkagu zenbait gauza, auditoria bat, errelebo aldaketa bat, eta momentu jakin batean, ezin zara formazioetara joan, edo ezin dituzu egin nahiko zen eituzken gauzak. Irakurketa zein da? Irakurketa da, nire nagusia lidergotzara ez baldin badoa, edo ni banua ez banua eta ez badite zer esaten, garrantzitsua da lidergotza. Gai konplexua da, guk hor jarraitzen dugu, honetan sinisten dugulako. Ikusi ditugu pixka, errealitate desberdinak, oso mota desberdinetako enpresak, eta galderak, por organizar un poco las preguntas en bloque, ¿no? Eta galderak multzoka antolatuta, eta bakoitzak kontzeptu antolatuak eduki ditzagun, lidergotzaz hitz egiten hasi zarete, zuzendaritzaz hitz egiten. Bi galdera zuzen, zein da rola, ze paper jokatzen dute zuzendaritza taldeek, edo zuzendaritzak, lidergotza berri hauek artikulatzerakoan, eta gaur egun lidergotza desberdin batetaz ari gara. Ikusi duzu hemen tamaina desberdineko 3 erakunde garela, eta lidergotzaz hitz egiten dugunean, adibidez, enpresa partizipatuetan, errealitatea da, enpresen tamaina zenbat eta handiagoa izan, orduan eta lider gehiago behar ditugu. Alegia zuzendaritza taldea, zuzendaritza, noski liderrak izan behar dute, baina tamaina zenbat eta handiagoa izan, orduan eta lider gehiago behar ditugu. Honek esan nahi du zuzendaritzak paper garrantzitsu bat eduki behar du, noski. Espazio horiek, ingurune horiek sortzen, espazio partekatuak sortzeko, Davidek zioen bezala, denbora edukitzeko, gaitasuna garatzeko, formaziorako eta pertsonek lidergo papera asumitu dezaten, baina bai daukate paper garrantzitsua, baina beste liderrak dira benetan, enpresa batek baita ere parte hartze eredu hori eduki dezaten. Zeratako liderretaz ari gara, nerik
parte hartzaile eredu bati ekin nahi zioten pertsonei esaten diet lidergotza eredu horietan hauskorra dela, esponitu egiten zara, ez duzu bulego batetik zuzentzen, jendearekin egon behar duzu, jendearekin hitz egin behar duzu. Eta horrek ezaugarri batzuk ditu, Marinak azaldu dizkigu hor mordoska bat, guztiekin bat nator, baina bakarren bat azpimarratzeagatik, Superman eta Superwoman gutxi daudelako, esango nuke bata apala izatea, alegia zu besteen aurrean zaudenean, talde baten aurrean zaudenean, aitortu behar dituzu utz egiteak, beste pertsonengatik ikasteko gai izan behar duzu. Bestalde, Josemik lehenago zioena ulertzen nuen alegia pertsonei entzun behar diezu, alegia zuri irratia itzali behar duzu. Entzuteak esan nahi du benetan adi egotea, ea zergatik esaten duen pertsonak esaten duen hori, ze informazio daukanik ez daukadana, eta horrekin guztiarekin, zure esperientzia edo realitatea eraiki behar duzu, baina entzutea zure irratia itzaltzea da, eta askotan ez gara gure irratia itzaltzeko gauza. Eta hirugarrenik, ez daki sendotasuna, integritatea, alegian behar dugu, eduki behar dugu, forma bat non integroak izango garen parte hartze prozesu batean. Ze parte hartze prozesu batean elkarrezketa asko dago, gora igotzen zara, bera jaisten zara, ez dago linealtasun bat, eta ez gara lider sendoak lerro bat jarraitzen bat dugunak. Ez bagara hori, inestabilitate handia sortzen da hor. Nik hiru horiek aipatzen ditut, eta ja asko dira. David. Nik Marinak esan duen guztiari, bere aurkezpena gustatu zait, gehituko nioke neri bururatu zaidan zerbait, lider bezala etorri zaidan zerbait. Ejemplo ematea, alegia, gure erakundetako liderrok ejemplo eman behar dugu. Eta nire emazteak galdetzen dize, alkandorarekin zoaz gaur. Hor ejemplo eman behar dugu. Erakundean guztien aurrean gaudelako. Nire kasua azalduko dizuet, baita ere, belar txarrak kontuan izan da, ni nire enpresako zuzendari nagusi bezala 2015an hasi nintzen zuzendaritza batzordean 7 pertsona zeuden, eta 2024an 7 pertsona horietatik bat bakarrik geratzen da. Pertsonak aldatu egin behar izan ditut, batzuk joan egin dira, beste batzuk aldatu egin behar izan ditut, gaur bat bakarriken geratzen da hasierako talde hartatik. Eta beharrezkoa izan da erakundean, ze bestela ez genuen aldatu behar genuena eta aldatzen jarraitu behar duguna. Eta zentzu horretan, gutxienez nire erakundean zuzendaritza batzordeak lidergotza horren buru izan behar du, enpresa goi mailan jartzeko eta ekitzak burutzeko eta adibidearekin jarraituz, joan den larun batean egin genuen bigarren familiaren eguna, ate irekien eguna izaten da gure enpresan. Eta COVID-aren aurretik egin genuen, lehenago ez genuen urtero egiten, eta orain berriro ekin diogu. Eta orduan esan dugu, family day bat egin behar dugu, pertsonen departamentua lanean azten da, eta hemen garrantzitsuena da ez duela lan egiten bakarri pertsonen departamentuak. Baizik, produkzio, bulego, alor desberdinetako pertsonek lan egiten dute, bolondrez modura, family day bat antolatzeko azken finean da familiak etor daitezela, umeak etor daitezela, ezagutzera beren gurasuek einbeste ordu sartzen dituzten toki hori. Eta zuzendaritzak bakarrik egingo bagenu hori utz egite bat litzateke, produzio plantako bizitan
kasu honetan, laben produkzioaren azalpenak produkzio lerroko langile bat zen. Berria ematen ari zena, ez zeukan zentzurik ni han egotea gauz horiek azaltzen nik, edo labeak egiten dituenak nork ezagutzen du hobekien hori. Berak noski, orduan pertsonek gauz hori egin dezaten lortzea hori da arrakasta. Eta hori da txispa hori. Hau egingo dugu, eta hortik aurrera nola egiten utzi eta gauzak atera egiten dira. Eta ni pozik nago, gustatuko zitzaidan pertsona gehiago etortzea, baina pertsonen egoera batek adin badauka, besteak beste bat, eskola kirola dago, larun batetan baita, baina ez da arazo ere, etortzen direnek ondo pasatzea da garrantzitsuena, eta sentitu dezatela enpresa gertuagoko zerbait dela, eta denok sentitzen dira proiektu horretan gaudela, horrek balio du. Gracias, David. Josemi? Lehenago esan dut, ez da erraza liderra izatea. Uste dut batez ere mugen artean bizi gara. Mugak merkatuak estandarrek ematen dizute eta beste mugak, geure buruan jartzen ditugun, sartzen ditugun autoinposaketak dira. Liderraren ikuspegitik, jenteak zer baloratzen duen zerkez, horrek baldintzatzen zaitu, eta orduan logikoa dirudi lanean hastea parte hau. Badaukagu kompetentzia eredu bat Nederlanden, eta esaten da Decathlon moduko bat zela, 10 baino gehiago direla, eta triatloi batean sartuko gara. Gogorra da, horren beste lan egitea 4.000 inguru gara, gurpil izugarria da, eta egunero ez da erraza. Nik momentu honetan esango nuke lider batek gertuko izan behar duela. Jendearen gandik gertu egon behar duzula. Hori eskertu egiten da. Gainera, errelebo generazionalaren kontuarekin, jendea beste mentalitate batekin dator. Jendea enpresan denbora gutxiago pasatzen du eta aldatu egiten da. Eta hori kudeatzen jakin egin behar da. Erabakiak hartzen jakitea, eta hori norberaren autokontrola dago hor, zeren nahi dugu beste kuler gaitzaten, baina hori kudeatu egin behar dura gauza gaizki datozenean batez ere. Nik uste dut hori dela hurbiltasuna, koherentzia, erabakiak hartuta ezatea, azaltzea zer erabakitzen duzun pertsonetan zentratutako pertsonak gara, eta hiru horiek zeren ikastaro batek ez du gehiagorako ematen. Ezaugarri asko, aipatu dira apaltasuna, entzun, empatia, koherentzia, integritatea, erabaki argeta, baita ere hartu behar direnean, guztia lidergotzari lotua, eta beste multzo batera pasatu nahiko nuke, erantzukizun partekatuarena, baina ezaki momenturen batean entzuleen artean aurreko blokeari buruzko galderaren bat balego, gonbidatzen zaituztet egitea, bai, han badago galdera bat. Mesedez, bai, ez dago mikrofonorik, ez diego entzuten, beraz ezin dugu itzuli. Sí. A ver, yo estoy muy de acuerdo con... Aipatu dituzun gauza askorekin bat nator, guk esaten dugu lidergotza ez dela erakundeak ematen dizun zerbait. Erakundeak lanpostu bat ematen dizu.
etiketa bat, rol bat, nahi duzun bezala deitu. Lidergotza, lan egiten duzun, ekipoak ematen dizun zerbait da. Eta hori gerta dadin, guk askotan lehen hau Jose Mirekin komentatzen nuen, hasi baino lehen, guretzat lidergotza lana egiteko modua ez da bakarri pertsonarekin lana egitea baizik egia da, transmititzen direla gaitasun batzuk, zeme jarrerarekiko kontzientzia ematen da, baina gero taldean egiten da lan pertsona alegia liderra izan behar duen taldearekin egiten dugu lan, bai, guztiz ados esan duzunarekin. Nik beste adibide bat, lidergotzaren beste adibide bat, guk enpresan badaukagu langile talde bat, Salva Mugitu izena duena, Salva da enpresaren izena eta Mugitu, eta hor langile guztientzat ekitaldiak antolatzen dituzte, adibidez, sasoi honetan laranjak erosten dituzte, fisioterapeuta bat jarri dugu enpresan, elkarrekin egiteko ekitaldiak antolatzen dituzte. Eta talde horretan ez dago zuzendaritza taldeko inor, bolondrezak dira gauzak egiten dituztenak beren lankidengatik. Eta uste dut hori dela modu bat pertsonak ongi sentitu daitezen eta partekatu dezaten proiektu hori enpresa batean elkarrekin lana egitearena. Eta esango nuke forma horrek oso ondo funtzionatzen duela ikuspegi horretatik. Niretzat beti egotea lider bat edo zuzendaritza taldeko bat atzean ez da denboran hori jasangarria, hori pertsonek eraman behar dute. Eta horren barruan nik negoziora hurbilduz esango nuke ni naizela nire elkarte gastronomikoko kideak gehienetan joaten dena bezeroekin eta lankidekin. Zeren, kanpotik nazioarte mailan hori ez dute inun ezagutzen. Orduan guz herrialdea saltzen ari gara, izateko modua saltzen ari gara, eta munduko parte guztietatik etortzen diren bezeroek, jatetxeak mundu guztian dauzkate, baina elkarte gastronomikoak non sukaldatzen jartzen ditudan bezeroak, lankideak eta bar, horrek transmititzen ditu balio batzuk, 2023ko urrian australiar batzuekin azoka baten ondoren egin nuen afari bataren ondoren, banatzaileak eta bezeroak argazki bat bidaltzen didate, zeren bezeroak aparato batzuk erosi zizkigun eta harremana asko zaruntzago joan da, eta kasu honetan hori ikusten duten nirekin zuzendari bezala, baina baita ere afari horretara joan diren beste pertsona batzukin, eta ikusten da elkarlan hori, auzolan hori oso modu naturalean, zerenan ez gaude trajea jantzita baizikan, amantala eta, sukaldatzen ari gara. Eta horrek esan nahi du, parte hartzenen dugula, eta denok norabidean egiten dugula arraunean. Ez daukat zer esan askorik ados nago. Kooperatiba batean, azkenean pertsona bat botu baten da, eta azkenean erabakiak hartzen dituzu, baita ere esaten duzuna, pertsonen heldutasunaren baitan dago. Pertsonek ez badute heldutasun maila bat lortu, seguruenik zai daude, norbait zerbait markatuko bide horri ekiteko. Bai uste dut, parte hori lortu daitekela, baino hemen baita ere lan asko dago, batez ere errotazio handia dagoenean, errotazio maila oso altua da, jendea jubilatzen ari delako, postu aldatzen dutelako, edo joan egiten direlako, eta orduan, izaten duzun maila hori lortzea, horrek denbora eskatzen du. Guk jarraitzen dugu lanean, ekipo batzuk erabatean funtzionatzen dute, beste batzuk beste batean. Badago sinbiosi bat, baina badira
lideratzeko pertsona modua baita ere lideraren baitan dago. Badira talde horretan pertsona batzuk eskatzen dutenak esan diezaietela gauzak nola egin behar diren, beste batzuk autonomoagoak dira, ez da erraza. Ados aipatzen duzun maximarekin, baina gero taldeen eta erakundeen heldutasunaren baitan dago. Hurrengo minutuetan poliedroaren lidergotzaren beste aurpegi bat tratatu nahiko nuke. Eta da erantzukizun partekatuarena. Zer egiten ari zarete zehazki zuen enpresetan, erakundeetan, erantzukizun hori sustatzeko, ze arazo topatzen ari zarete, eta galdetu nahi dizuet baita ere, zein uste dizuet direla muga garrantzitsuenak lider batek agintea askatu dezan eta bere taldeari utzi diezaion parte hartze oso bat edukitzeko. Bueno, niretzat hitz gako bat atera da eta hori da agintea. Edozein parte hartze eredutan, azken batean pertsonek beren egin dezaten korresponsabilitate hori, norbaitek agintea utzi behar du, beste pertsona batzuk dezaten, eta ikasi egin behar da. Lagatzen ikasi behar da, eta ikasi behar da, ematen zaizun aginte hori hartzen ere. Eta uste dut baita ere, hitz hauetan, gauza hauetan hitzen gakoa delegatzea da, ustea da, ez da arazoak pasatzea, ez esatea gauzak zer egin behar den eta nola egin behar den, baizik esan behar da zuen erantzukizuna da, pertsona talde bezala, eta zuek erabakiko duzue, marko batean, zer egin, eta niretzat arazorik handiena, da, bueno, erabakiak eta beste toki batean egotean, bueno, hartzen den erabakia zure gustukoa edo ez izatea, auzi hori da. Bueno, OP enpresa partekatu bezala hitz egitean, bueno, hori baita ere beste enpresa partekatu askotan gertatzen da, haiekin ere lan egitea kostatzen zaigulako, eta hor erronka garrantzitsu baten dago. Enpresa partekatu bezala, parte hartu bezala, hor kudeak eta era guztietako enpresak daude, informazio guztiz gardenarekin, autonomian doko pertsonak daude, alegia zuk hartzen duzu erakunde partekatu baten eredua, eta oso parte hartze maila altu batera iristen zara, eta horien erronka da ze berezitasun dago. Bazkide izan edo ez izan. Bazkide izatea enpresa parte hartu batean, baten eta bestearen artean berezitasunik badago, erabakiak hartzerakoan soldate mailan tekina baldin badaude erakunde guztiari artean banatzen dira, zer da bazkide izatea, ze karpen egiten duzu bazkide izatearekin erakunde hauetan, open ja 40 urte bete ditugu, bigarren belaunaldia gara ja, eta gure erronka 3. belaunaldia da, hemendik urte batzutara, eta horri bueltak eman behar zaizkio, jakiteko zer egin behar den, jendeak ikus dezan, ze balio daukan, bazkide izateak, eta esan bezala parte hartutako enpresa askotan ari gara errealitate hau ikusten, eta kudeak eta mailan erantzukizuna konponduta daukagu, baina 3. hanka horretan oraindik erronka baten daukagu, eta erakunde askotan errepikatzen den kontua da. Nik esango nuke resistentzia handienak, pertsona guztien dauzkagunak direnak, alegia ez dugu aldaketarik egin nahi, gure konfort gunean jarraitu nahi dugu eta dakiguna egiten jarraitu nahi dugu. Hori aldatzea kostatu egiten da. Guk zer egin dugu? Prestakuntza asko antolatu ditugu. Mota askotarikoak. Ez negozioi dagokionez, baizik eta talde lanari buruzkoak,
ikasteko nola aritu behar gara lankidetzan besteekin, nola konpontu arazoak, nola hartu erantzunkizunak, eta abar. Konpromiso hori lortzeko, kredibilitatea ere aspektu garrantzitsua da. Neri gertatu izan zait. Enpresan, duela urte asko, erabaki genuen informatu eta komunikatu behar genituela ahalik eta gauza gehienak. Guk gure enpresako emaitzen kontuak enpresako denek ezagutzen dituzte. Gertatu izan zaigu agian sindikalizatutako edo gehiago sindikalizatutako batek esatea, nik hau ez dut sinisten, zuk azaltzen duzu gardentasunarekin, eta horren inguruan bueltak eman behar zaizkio, alegia. Nik zer egin behar dut pertsona honek kontu hauek sinisteko. Nik administrazio sailari eskatu egin izan diot, administrariak beraiek bideo bat grabatzeko eta beraiek azaltzeko zer nolako zor maila daukagun, zer egiten duten hilabete bukaera, nola batzutan zailtasunak dauzkagun kobratzeko, eta badirudi batzuetan beste lankideek azaltzen duenean gauzak desberdin perzibitzen direla. Ja ez da gerenteak esaten duena, baizik eta zure lankide batek esaten dizuna. Horri esker, jendea iristen da konfiantza bat edukitzera, eta hori da guk nahi duguna. Eta hori da guk enpresan lortu behar dugun helburuetako bat, alegia konfiantza sortzea eta zerbait esaten diegunean langileei, sinestea, eta ez izatea radio makuto hori. Benetan esatea, zerbait esan badidate, hala izango da, eta galdetzeko aukera ere badaukat. Guk inkesta asko ere egiten ditugu. Gaur egun, digitalizazioari esker, oso erresa da inkestak egitea. Eta inkesta horietan, gailup azterketan esaten den bezala, pertsona gehienek komunikazioa bere nagusien bidez dute, eta hola nahi dute bere nagusiak izatea erreferenteak. Oraindik hori lortzeko bide handia egin behar da. Hau maratoi bat da eta ez da inoiz bukatuko. Guk lortu behar duguna zera da, nagusiek ulertzea beren rola dela komunikatzea, eta ez bakarrik jendeari agintzea. Baizik eta komunikatzea, galdetzea, jakitea zer gertatzen zaien. Hori guztiak nora garamatza? Geroz eta pertsona gehiago egotea proiektuan sinisten dutenak. Eta ez da gauza sinesgaitz bat saltzea, alegia. Kontua ez da danak konprometituta egotea, ez. Hori lortzea oso zaila da. Baina nik uste dut lortu dezakegula konprometituta dauden pertsonen ehunekoa handitzea, eta ehuneko hori geroz eta gehiago handitzea. Egiten dugun ekintza bakoitzean, ehuneko hori dugu buruan. Zorionez, gaur egungo egoeran, Gipuzkoan, langabezia oso gutxi daukagu eta oso pertsona gutxi joan zaizkigu, zeren joaten den pertsona bakoitzeko guk aukera bat ikusten dugu. Batzuetan ez joan egiten dira enpresatik, ez dutelako ondo enkajatzen, edo eta agian badelako beste enpresa bat Gipuzkoan gehiago pagatzen duela. Baina ez da ohikoena gure kasuan. Gure ustez oso soldata onak eskaintzen ditugu eta jendea ez zaigu juten soldata kontuengatik. Batzuetan gehienetan izaten da, ez duelako bere burua aurkitzen edo, lanetik gertuago agian bizi delako, beste lan postu horretan. Pertsona berriak, talentu berriak kaptatu behar ditugu, baina motxilarik gabe, alegia, lortu behar dugu pertsona horiek gauzak, antzeko moduan edo egitea. Eta uste dugu konpromisoarekin geroz eta hobeto ari garela lanean, eta helburua beti da ehuneko hori handitzea. Ehuneko ehunean ados nago. Guk funtzionatzeko modu honako hau dugu, guk plan estrategiko bat dugu eta partekatu egiten dugu. Jendeak gauzak sinesteko modu honena ikustea da. Gero, erantzunkidetasuna nola sortzen da,
sinesgarritasuna ere emanez. Momentu honetan, oraindik bada eztabaida zer da sozio eta zer kooperatibista horren artean. Batzuentzat eskubidea da kontua eta beste batzuentzat konpromisoa hor dago aldea. Baina, zaila da jakitea zein den zehazki. Kontua da azken finean denak aportazioa egitea. Ederlanen sortea daukagu eta benetan oso lankide onak ditut. Nik beti esaten dut. Hemen gaude, lehen egon diren hoiei esker, eta gero guk gure legatua utziko diegu ondorengo belaunaldiei. Garrantzitsua da gazteei ulertaraztea hori zer den, alegia zer den kooperatibista izatea, eta bereziki Fagor Ederlanen barruan. Eta hortara ordu asko dedikatzen ditugu alderdi instituzionaletik. Baina azken finean adibide eredu horrena egunerokotasunean dago. Gauz bakoitzak bere moduan ulertu ditzake, jendeak nahiko ondo ulertzen ditu gauzak orokorrean. Beno, dituzuen galderak egintzazue ondoren luntxean ze bestela ez dugu denborarik izango. Beraz, orain 5-10 minutu inguru ditugu. Hirugarren bloke bat garatu nahi dut, erabakien hartzein ingurukoa, baina poliedroi buruzko, erabakiak hartzeari buruzko bloke hau horrela garatu nahi dut. Alegia, nola sustatzen ari zarete erabakiak hartzeko gai hau, zer nolako prestakuntza ematen duzu, eta urrengo errondan gustatuko litzateke eskatzea kontzeptu bat pentsatzea esan dugun guztia laburbilduko duena. Bueno, erabakiak hartzea, eredu parte hartzailean. Hau benetan erronka handia da. Davidek komentatzen zuen moduan, hau benetan oso azkar garatzen da. Erakundeok, erabakiak azkar hartu behar ditugu, beti premiaz jokatu behar dugu. Eredu parte hartzaileek agilidade hori, arintasun hori landu beharra daukat, eta hori da benetan erronka nagusia. Ironikoki esan nahi dut, baina badakizuen nolakoak diren kontsultoreak. Denaz dakigu, eta batzutan hitz egiten hasten gera eta ez gara gelditzen. Eta 10 kontsultore juntatzen bagara eta denon artean erabakiak hartu behar ditugu, ez dugu oso arin jokatzen. Beraz, zein da erronka hemen? Lero komentatzen zenuentena, kapazitazioa, erabakiak hartzeko gaitasuna, hori benetan kritikoki landu behar da erakundeetan. Argitu behar da nor edo nortzuk hartu behar dituzten zein erabaki edo zein beste erabaki, hori benetan garrantzitsua da. Bigarrenik, erabaki guztiak ez dira kontsentsu hartu behar. Eta horrek ez du esan nahi, liderrak bakarrik hartu behar duena erabakia, baizik eta dena ez da kontsentsuz erabaki behar. Eta hirugarrenik, informazioa ahalik eta aksesible izan behar da. Ahalik eta sarbide zabalena, informazioa boterea da. Beraz, ahalik eta garden izatea saiatu behar gara, erabakiak hartu behar dituzten pertsona horiek edukitzeko, eta denek argi eukita nolakoa den erabakiak hartzeko prozesua. David, erabaki hartzea, zer esan dezakezu? Bai, nik nire lankideak esan dakoari honakoa gehituko nioke. Behin erabakia hartuta, kontziente izan behar gara honetaz. Gelo hortatik ateratzen garenean, erabaki badugu, keiatua urdina dela, denok esango dugu, erabakia urdina dela. Erabakia hori izan delako. Hori erakundera eraman behar dugu. Askotan, arazoa da, ez dagoela argi nork hartu behar duen erabaki hori, nork duen rola erabaki hori hartzeko. Baino, behin hori argituta eta gainean gauden liderek
liderrok delegatu dugunean eta taldei argi utzi diegunean zein den bere erabakimen edo ardura anbitua, orduan gauzak funtzionatzen dute. Baina kontsentsu hori ez dagoenean, ez dauka zentzurik honakoak, zu adibidez, debate batean egon zera, zure posizioak ez du irabazi, eta zu debate horietatik ateratzen zara, esan ez protesta eginez, esan ez, bueno, gaizki egin duzue, erratuta zaudete, ez. Hori, asumitu behar duzu erabaki hori da joko arauak horiek dira. Onartu behar duzu beti ez duzula, ez dela zure erabaki hori edo zure aukera hori aurrera aterako. Agian beste erabaki bat hartuko da, baina aurrera egin behar da. Eta teilatua urdina baldin bada, urdina da. Eta hori izugarri kostatzen zaigu, zeren jendea rebelatu egiten da. Eta benetan, bueno, gauza humanoa da, baina hori landu beharra dago. Eta horren kontziente izan behar gara, adibideak emanez, demagun. Norbaitek esan dit, zerbait esan duzula, baina zergaitik ari zara esaten, ze arazo dago honekin. Eta zentzu horretan, guk askotan berriro eztabaida irekitzen dugu argi uzteko gauzak ez badira nahikoa argi utzi. Nire ustez, hor gakoa da ez egotea gaizki ulerturik. Eta erabaki horien atzean, akta bat egotea eta hor egotea argi zein den hartu den erabakia. Hor benetan gauzak oso argi gelditzen dira eta ez dago interpretaziorik. Zeren bestela, bakoitzak nahi duena interpretatzen du ez, baina nik uste nuen hau bestea, gauzak geroz eta argiago izan, hobe. Denok taldean aurrera egiteko erabaki denarekin. Eta erratzen bagara, talde guztia erratuta eta hori asumitu beharra dago. Bai taldeak edo bai momentu hortan erabaki hartu duen pertsonak. Bai, gero ideia batekin itxiko dugu Josemi. Gobernantza eredua, garrantzitsua da konsonantzia eta koherentzia egotea, alegia disonantziarik ez egotea. Parte hartzaile eredua garenez, batzuetan zuri gustatzen zaizkizu gauz batzuk ez zaizkizun entzungo dituzu gauzak, gustatzen ez zaizkizunak, baina beharrezkoak direnak. Eta hor, konflikto gatazka bat gerta daiteke. Neurri batean aurrera egin badezakegu gatazka batetik eredu konstruktibo bateagora, hobe litzateke. Uste dut, kasu horretan parte hartzailetzak, jendeak gehiago hartuko duela parte. 20 segundo ditugu gaurko ideia nagusia ateratzeko. Nik uste dut edozein parte hartze eredu eskatzen duela boterea lidergotza banatzea, erabaki ahalmena banatzea eta erantzunkidetasuna. Nik animatzen zaituztet gauzak egitera, alegia. Aztu parafernalia guztiak eta egin. Eta erratzen bazarete ere, okerrena da ez egitea eta geldirik egotea. Eskerrak ematea. Zuk zauden posiziora ekarri zaituzten hoiei eta ondorengo ere zeren hori ere parte hartzea da. Han dicho Katarina. 11 eta laurden, eskerrik asko guztioi gaurko mahai inguruan parte hartzeagatik. Eskerrik asko Unai por aterrizar a tiempo. Gracias por acabar a tiempo. Ainhoa, David, Josemi, muchísimas gracias. Eskerrik asko zuen esperientzia partekatzeagatik, benetan zuen ikuspuntua oso interesgarria izan da eta ziur nago ere baliagarria izan dela gaurko gonbidatuentzat, así que eskerrik asko. Eta, jardunaldiaren bukaerara iritsi gara eta ekitaldia ixteko Ane Insausti, ekonomia sustapeneko eta proiektu estrategikoetako diputatuari emango diogu hitza, beraz, Ane Insausti anderea, zuen txanda. Egunon denori, mila esker,
plazer bat izan da benetan denak entzutea. Hotz puntu bat nik uste dena daukegula, hori estrategia da, nolabait adi egoteko horretan nik uste laguntzen duela. Bueno, ni benetan eskertu nahi dut erakusi den eskuzabaltasuna, Jonek aipatzen zuen lehenago hasieran. Eta bai, parte hartu duten guztiak, nik ustez benetan hitz egin dutela beraien, erakunde barruan benetan aportatu nahi izan dute, eta nik uste hori benetan eskertzekoa dela. Eta baita ere esan barra daukat, gipuzkoarrak izanik, jendea parte hartu dezutela. Unaiek esan du, galdera gehiago ez, kafe orduan galderak. Hori ere bai, nire horre bai, evoluzio bat ere izaten ari garela. Beraz, ni pozik, ni gutxienez ikasketa batzuk eramate ditut gaurkoan etxena, eta benetan eskerrak eman nahiko nituzke. Azkena izan da, dena esan da dago. Ia dena esan da dago, eta beti azkena zarenean ez da erresa izaten, ez? Komentatzen, ni minututxo batzuk bai nahiko nuke pare bat ideia eman, eta nola bai labur bildu dagoeneko gauza asko esan direna, baina bai garrantzizkoa direntzako azpimarratzea, eta foru aldunditikan nik uste hori ere gurentzako garrantzitsua dela. Eta hasi nahiko nuke con la reflexión de... Gustatuko litzaidake hausnarketa bat egitea, gauzak nola egiten diren inguruan. David, zuk komentatzen zenuen gizartei buruzko hausnarketa hori kanpotik ekartzen ditugunean, soziedade batera eramaten ditugu. Ponente bat ekarri genuen duela aste batzuk, eta pentsatu genuen, nora eramango dugu, soziedadea eraman genuen, eta asko gustatu zitzaion. Eta hori da gauzak egiteko moduaren adibide. Eta izateko moduaren adibide. Parte hartze ereduen adibide oso onak entzun ditugu. Marinaren ponentzia asko gustatu zait, mila esker, Marina. Eta lurralde bezala gure nortasuna erakusten du eta balorean jarri behar dugu. Gure saietik, sustapen ekonomiko saietik, baino beste plano batzuetatik, sozialetatik ere hori balioan jarri behar dugu. Ekonomiari buruz hitz egiten dugunean, eta noizbait entzun badituzue nire hitzak, agian errepikatuko naiz, ekonomia indartsu bat oinarria da, horrek aberastasuna sortzen du, ekonomia sustengarri batek, berritzaile batek, horrek guztiak aberastasuna sortzen du eta horri esker ongizatea dugu gizartean. Ez ditugu datuak errepikatuko, Jonezuk komentatu dituzu, eta argazki hori ona da. Baina ez gara lokartu behar, jarraitu behar dugu horren aldeko apustuarekin. Eta dugun argazki hori, eta gure nortasuna diren enpresa ereduei dagokienez, uste dut horiek benetan gako direla. Eta azaltzen dute gaur egun dugun posizioa. Azkeneko 20 segundutan komentatu dute eskertu beharra dagoela. Uste dut hori oso garrantzitsua dela. Aurreko belaunaldiek asko eraiki dute parte hartze ereduak sortu dituzte, irakurketa desberdinak egin dituzte parte hartzaileari buruz, eta haiei esker gaude gaur egun gauden lekuan, eta hori benetan eskertzekoa da. Eta guri tokatzen zaigu, pues nos toca seguir remando. Tokatzen zaigu arraunean jarraitzea eta apustu egitea gizarte ongizate egoera hori are hobeagoa izateko. Eta hor, uste dut parte hartzearen aldeko apustua dela zaldi irabazlea. Eta zergaitik diot hau? Parte hartze eredu baten aldeko apustua ez delako bide errazena. Eta uste dut denak ados gaudela horrekin. Alegia, konstantzia asko eskatzen du, denbora gehiago eskatzen du, konbentzimentua eskatzen du, benetan peluzeko apostua egitea eskatzen du. Baina eskakizun horiek guztiak saria dute. Hori guztia beti, noski, ikuspuntu desberdinetatik interpretatuta. Uste dut lan giroa hobeagoa lortzen duela, ehun enpresarial hobea lortzen duela, kalitatezkoa, sustraitzen laguntzen du, eta badakigu oraintxe bertan ehun enpresarialan erronka daukagula errelebo generazionalarekin, eta honek guztiak laguntzen du errelebo hau garantia gehiagokin ematen. Eta zergaitik?
askotan parte hartze ereduetan jendea dagolako atzean, pertsona konprometituak daudelako atzean, eta konpromisoari buruz hitz egiten dudanean, gustatuko litzaidake erronka batekin lotzea, ja ez dut hitz egiten enpresa edo gizarteari buruz, baizik eta pertsonei buruz, talentuari buruz ari naiz. Enpresetan parte hartzen ereduak ditugunean, uste dut proiektuak erakargarriagoak direla. Eta hori gakoa da, hemengo pertsonak hemen geratu nahi izateko, eta kanpoan dauden pertsonak bueltatu nahi izateko. Beno, bide bakarra ez dago, parte hartze eredu asko daude. Kudeaketa parte hartzaileak, kapitalean, emaitzetan, ez dago formula magikori. Bakoitzak aurkitu behar du bere bidea eta egiteko modua. Uste dut garrantzitsua dela ere inguruan dugun ekosistema. Zuetako asko bide lagun zarete ikusteko ze diagnostiko egin daiteke eta gero ondoren ja enpresak egingo du bere bide horria. Baina uste dut ekosistema hori oso ona dela, oso lan ona egiten duzuela. Gauden tokian. Dicho esto, hau esan da diputaziotik, datu asko dauzkat eta baina bai bi gauza esan nahiko nituzke. Lehenengo eskerrak eman Jokini, nik uste gaur egun, eta barkatu, pensaba que iba a ser más fuerte, pero muchas cosas de los que se han hecho y muchos datos que voy a dar ahora son... Emango dituen datu asko, berak enpresa parte hartzaileei buruzko apustu egin zuelako da. Gaur egun ez dago hemen, seguro etorriko zela, ez dago hemen gurekin dagoeneko, eta beraz uste dut egin duen lana balioan jarri behar dugula. Ez ditut datu gehiagi bota nahi, baina gustatuko litzaidake inpaktuari buruzko datu batzuk ematea diputaziotik. Uste dut denek jarri duela bere alea. Lankidetza estua dago ogasun eta sustapen ekonomikoko saien artean. Lan asko egin dugu fiskalitate arloan rekaudazioa bakarrik ez izateko, baizik eta enpresak garatzeko. Badakizue incentiboak daudela pertsonan parte hartzea bultzatzeko enpresetan. Uste dut datua garrantzitsua dela. 4.000 pertsonei buruz hitz egiten ari gara eta 50 milioi eurori buruz. Pertsona hauen bakoitzaren atzean dago konpromisoa. Ikusten da konpromisoa. Pertsona hori konprometitu delako bere bizitza profesionala eta pertsonala elkartzeko. Azken finean, gaur egun lan asko pasatzen ditugu lanean eta 4.000 pertsona horiek guztiek erabaki hori hartu dute. Eta incentibo fiskalek noski lagundu egiten dute pausu hori emateko. Unai ere hemen dago, sustapen ekonomikoko zuzendaria, Iker ere zuzendari izan zen aurreko legealdian, apustu sostengatua izan da, oso argi eta jarraituko dugu apustu honen alde. Ez dizkizuet diru laguntza eta zenbakiak eman nahi, inpaktuari buruz hitz egin nahi dut. Azkenean, 18.000 pertsonen gana iritsi gara. Enpresan 85%, 100 pertsona baino gutxiagoko enpresai buruz ari gara, eta enpresen 46% industrialak. Elkargitik, lan egiten dugu beraiekin, lankidetzan ari gara. Ondo dago jendeak parte hartzea eta enpresaren jabegotza ere izatea, baina hori egingarri egin behar da, eta elkargiri esker abalak eman ditzakegu maileguak ematerako garaien, eta horrek asko laguntzen du. Uste dut guztira 9.000 euro jaso dituztela. Eta gustatuko litzaidake diputaziotik kolaborazioari buruz hitz egiten. Ekosistema oso potente bat dugu, horri esker gauden lekuan, eta Eusko Jaurlaritzaren izenean lanpar funtsa dugu Aslerekin batera, eta funts horri esker ondo dago enpresak langileak enpresetan parte hartzea, baina hori egingarri egin behar da. Eta funts publiko hori langileen aportazioarekin batera horrek eragina du operazioetan eta adibideak jarri ditu adibidez Davidek. Dugu tradizio bat,
zaindu behar deguna, eta onat ekarri gaitxuna, badugu berriz ere ekosistema potente bat onat etortzeko eta iristeko lagundu gaitxuna zalentzari gabe, ibilbide luze bat egin dugu eta Europa mailan ere errekonozimentua jaso dugu zentzu horretan, eta badugu apostuak egiten dituzten pertsonak. Porque enpresei buruz egiten dugunan, pertsonei buruz egiten dugu. Orduan, apostuak egiten dituzten pertsonak baditugu. Eta niretzako horrek egiten duena da, benetan egiten duen guzti hau balorean jarri. Aipatu da gaur ere, ziurgabetasun testuinguru batean gaudela egia da, baina nik ere sinisten dut partaidetza eredu hauek, eta erakutsita dago gainea, krisialdi garaietan enpresako beto eusten diotela. Eta nik uste dut hor ere bai erakutsiko degula, erakutsi dugu iraganean eta etorkizunean ere erakutsiko degula horrela dena. Ezin gara konformatu, hori oso garrantzitsua da. Elkarlanetik abiatua, urratsak ematen jarraitu behar dugu, aurrera pausoak ematen eta besterik gabe, orain badakit kafe baten bueltan, falta diren ekarpentako gogo eta horiek egiteko aukera izango dezutela, mila esker den hori. Mila esker Insausti anderea, berak aurreratu duen bezala, orain bertan ameketako bat eskeniko dizuegu, eta aprobetxatu hori galdera botatzeko, partekatzeko, eta esan dugun bezala, a disfrutar de las personas también. Muchas gracias a... Eta pertsonekin disfrutatzeko, eskerrik asko gaurko jardunaldietan egoteagatik, eta datorren urtera arte. No sé. Hace calor fuera, ¿eh? Hace calor.